Ikaragarria beste behin Eusko Label Ligako estropada. Inork nahi etzuen kalea egokitu zaio Urdaibairi, lehenengoa. Lan erdietan, bermeotarrak 10. ziren behin-behineko sailkapenean, eta puntu pila galtzeko arriskuan zeuden. Baina egoera irauli egindu liderrak, eta garaipenaren borrokan sartu da Hondarraldean. Zierbenaren eta Hondarribiaren artean aldeak oso txikiak izan dira. Kaleen kudeaketan erabaki zuzenak hartzea ezinbestekoa. Ama Guadalupekoak gaur lidertza berreskuratzeko benetako aukera izan zezakela uste izango zuen 3. ziabogar arte, baina 4. luzean Urdaibai aldea jaten hasi, azken paladan 32.000 Zierbena gainditu eta Hondarribiarengana asko hurbildu da, 4 segundora amaitu du. Gipuzkoarrek TKaren historiako 93. bandera irabazi dute gaur. Ematen du omen inorez dula faiatzen, dena gaudela hor goran alden askarren ibiltzen, eta bira, gaur gu aurrena eta bira bigarren. Urdaibai ere, irabazi izan balu bezain pozik. Irabazi zindanen, aldan gutxina galdu, eta gaur nik uste ekipoa gindunak, oain arteko atzetik irazi zituen 5 banderak bezain beste, okeio balitu izan du.